Energia komunitate baten proiektua hasteko edo dagoeneko sortua dagoen proiektu batean parte hartzeko arrazoiak. Energia fakturaren gastua nola murriztu, zure komunitatari nola lagundu eta planeta nola babestu jakin nahi duzu? Gaur azalduko dizugu, tokiko energia proiektu baten parte hartuz, hori guztia eta gehiago lortu dezakezula. Energia komunitateek aukera ematen dute zuk eta zure bizilagunek elektrizitate ekoizpena eta kontsumoa kontrolatzeko, komunitatearentzat eta komunitatean kudeatutako energia proiektu bat sortuz. Lekuko kontrola eta erabakitzeko askatasuna. Abantaila handienetako bat kontrola da. Tokiko energia proiektu batekin, zenbat energia ekoiztu eta energia hori nola banatu komunitatean erabakitzen da. Horrela, energia enpresa handiekiko menpekotasuna murriztu dezakezu, ez zaude energia enpresa handien menpe. Gainera, energia komunitate bat, hornidura etendurekiko edo fluktuazioekiko erresilenteagoa da. Izan ere, ekoizpena lokala denez, probabilitate gutxiago dago sare elektriko nazionaletan etenak izatekotan eraginak pairatzeko. Komunitatearen indartzea. Energia komunitarioko proiektuen beste alderdi garrantzitsuenetariko bat, bizilagunen arteko harremanak sendotzeko gaitasuna da. Horrelako proiektu batean parte hartzeak, tokian tokiko pertenentzia eta ahalduntze zentzua sortzen du. Ahaleginak partekatuak direnez, parte hartzaile bakoitzak taldean kudeatzen den proiektu batean parte hartzen du, eta proiektu horri etekina ateratzen dio. Taldean lan egitean, jasangarritasunari, energia berriztagarriei eta gure komunitateak erresilenteago egiteko moduari buruzko trebetasun eta ezagutza berriak ere sustatzen dira. Proiektu energetiko gisa hasten dena, askotan, etorkizunean lankidetza komunitarioetarako oinarri bihurtzen da. Energia kostuen aurrestea. Elektrizitatearen ekoizpena tokian tokikoa izatean, konpainia elektriko handiekin zerikusia duten kostu asko ezabatzen dira. Hala nola, distantzia luzeetan zehar energia garraiatu beharra. Beraz, zure familiaren eta zure elektrizitate fakturaren kostuak murriztuko dira. Baina ez da aurrezte kontua bakarrik. Energia iturri berriztagarriak erabiltzeagatik, gobernuek eskaintzen dituzten pizgarriak eta diru laguntzak ere lortu ditzakezu. Modu honetan, tokiko energia proiektu batean egin duzun hasierako inbertsioa azkar berreskuratzen da eta epe luzerako aurrezpena sortzen hasten da. Ingurumen onura. Tokiko energia proiektu batean parte hartuz, planetari laguntzen diozu. Iturri berriztagarrietatik ekoizten den energia, hala nola eguzkia, haizea edo biomasa, ez du klima aldaketa kaltetzen. Horrek esan nahi du, sortzen duzun energia kilobatio bakoitza kilobatio garbiagoa dela, eta ez dagoela erregai fosil kutsatzaileen menpe. Etorkizuneko inbertsioa. Energia berriztagarriak, gaur egungo inbertsioa ez ezik, etorkizuneko inbertsio ere badira. Zenbat eta komunitate gehiagok bat egiten duten eraldaketa honekin, orduan eta gutxiagoa izango da, karbono aztarna globala, eta gehiago lagunduko dugu planetaren berotzea geldiarazten. Berrikuntza eta teknologia. Energia proiektu komunitario batean parte hartuz, iraultza energetiko baten parte ere bazara. Proiektu hauek, ohiko iturrien menpe ez egoteaz gain, berrikuntza sustatzen dute. Energia metatzeko teknologietatik hasita, energia kontsumoa optimizatzen duten sare adimenduetaraino, komunitate proiektuek etorkizun jasangarriago eta berritzaileago baterantz bultzatzen gaituzte. Gaur egun inoiz baino gehiago, energia bizigaren modua eraldatzeko aukera bat da, eta zu aldaketa horren parte izan zaitezke. Tokian tokiko energia proiektu batean parte hartzea, banakako aukera bat baino askoz gehiago da. Komunitate osoaren etorkizunerako inbertsioa da. Dirua aurreztu, ongizate kolektiboari lagundu eta planeta babesten du. Aldaketaren parte izan nahi duzu, laguntzen dizugu.